Kaixo, ariketa honetan atleta bat daukagu eta jauzi egiten du luzerako jauzian eta lortzen duen irismena dela 8 metro. Galdetzen digutena da, abiaduraren angelua 30 gradukoa baldin bada, zein izan den bere hasierako abiadura. Daukaguna da nolabait jaurtiketa parabolikoa, baina ezberdintasun bakarra da hemen indarra edo abiadura hartzen duena atleta dela eta ez baloia edo besteren bat. Nahi dudan lehendabiziko gauza da ondorengoa gogoratzea. Jaurtiketa parabolikoan beti izango ditugu bi igidura. Bata iardatzean, igidura zuzen uniformeki azeleratua, eta honek baldintzatzen duena da altuera maksimoa. Altuera maksimoan abiadura iardatzean 0 da. Eta bestetik ere baldintzatzen du zenbat denbora airean. Ekizardatzean izango dugu igidura zuzen uniformea eta honek baldintzatzen du irismena. Hau da, irismena kalkulatzeko beti kalkulatu beharko dugu edo ezagutu beharko dugu zenbat denbora dagoen airean. Zeren HZU izan da etengabe mugituko litzateke, baina kontua da lurrean jotzen duenean ja igidura gelditzen dela. Hau ez ahaztu. Beraz, kasu honetan ematen digute 8 metro dela irismena. Orduan, horri deituko diogu bukaerako posizioa ekizardatzean eta hasierakoa izango da 0. Zeren guretzat erreferentzi puntua hemen da. Badakigu nola kalkulatu V0 hori dagokion Vx eta Vi. Angelua ezagutzen dugulako. Eta izango litzateke ekizardatzean V0 bider kosinu 30 eta iardatzean Vi, beraz izango da V0 bider sinu alfa. Alfa ezagutzen dugunez, posible da horrela adieraztea. Vx0, oda, hasierakoa eta bukaerakoa eta beti hori izango da, zeren da HZU izango da, kosinu 30 erroiru zati bi, bider V0, eta iardatzean daukagun abiadura izango da V0 bider sinu 30 bat biren. Orduan, horrela litzateke gure abiadurak I eta X ardatzean V0 funtziopean. Badakigu X ardatzean igidura zuzen uniformea dela eta I ardatzean igidura zuzen uniformeki azeleratua. Beraz, bakoitzari aplikatzen diogu dagokion ekuazioa. X ardatzean beraz izango da isa berdin isa 0 gehi abiadura isa ardatzean, hemen jarri dut 0 baina konstante da, bider denbora tartea, nun T0 hartuko dugu berdin 0, I ardatzean izango da I berdin I0 gehi VI0 bider delta T, eta hemen abiadura hau denborarekin joango da aldatzen, igidura zuzen uniformeki azeleratua baita. Gehi bat biren G gravitatearen azelerazioa, bider denbora tartea berbi. Ordezkatzen ditugu dauzkagun datuak, T0 berdin 0 dela kontuan hartuta, eta daukagu isa ardatzean iristen denean puntu honetara bere posizioa izango da 8, hasierakoa da 0, V isa da esan dugun bezala erroiru zati bi bider V0, bider T, eta I ardatzean 0, zeren lurrean egongo da berriz ere, berdin hasierako posizioa I ardatzean dela 0 baita, gehi bat biren V0, zeren VI0 da bat biren V0, bider T, ken 4,9 T per bi. Bi ekuazio hauetan, bi ez ezagun dauzkagu. Alde batetik denbora eta bestetik hasierako abiadura. Dela hain zuzen ere bilatzen ari garena. Bi hauekin sistema bat osatzen baldin badegu, kalkula dezakegu edo lortu dezakegu ze baldintzak betetzen diren puntu honetan. Sistema ebasteko V0 kanporatu dut, ordezkatu dut bestean, eta modu honek lortzen dugu ze denborak betetzen dituen bi baldintza hauek, bi ekuazio hauek. Denboraren emaitza izango da bat dela negatiboa, eta denbora dakigun bezala ez da posible negatiboa izatea, eta bestea positiboa. Orduan, hartzen dugu denbora positiboa. Denbora positibo horretan gertatzen dena da lurrera iristen dela puntu honetara. Hau da, 0,87 segundutan. Denbora hau zeinak bi ekuazio betetzen dituen hemen kanporatu dugun V0 honetan ordezkatzen baldin badegu, lortuko dugu zenba balio duen hasierako abiadura. Beraz, 9,5 metro segunduko abiaduraz
inklinazio honekin jausi egin behar du atleta horrek irismena 8 metrokoa izateko. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte.